EITB Kultura Flasha, gaur-gaurkoa, labur-labur. Dantzan hasiko da ostiralean Biarritz, nazioarteko taldeen muntaiekin batera, 19. edizioak Ertza, Kukai eta Maritzuli Euskal Konpainien koreografiak erakutsiko ditu. 10 egunez, maitaldia izango baita. Ertz jaialdiak 10 urte beteko ditu aurten, bertze musikak, disiplina artistiko anitzak eta hainbat egoera nahasten eta sorrarazten. Hilaren 9-tik 29-ra, Ertz, beran ez ezik, Donostian eta Lapurdin ere bai. Argazkiak edonon, estalpean, zeinatari zabalean. Getxo Fotoren 3. edizioak argazkilaritza gerturatuko du beste behin, Bizkaiko herrira. Irailaren 10-tik urriaren 11-ra izango da topaketa. Berreun artista gazte baino gehiago elkartuko dira Gasteizen ostiralean. Luna Crea ekimenak batuko ditu dantza, musika, ikusentzunezko, antzerki edo moda korronte berrien erakusleio. Gaua igarotzeko 50 proposamen izango dira. EITB Kultura Flasha, gaur-gaurkoa, labur-labur.